Kaixo, ongi etorria, algebran ikasitako bi prozedura jarraituz, 3. mailako zenbait ekuazio askatzeko edo ebazteko aukera izango dugu. Lehenengo bidea biderkagai komuna ateratzea da. Ikusi dezagun hemen lortu dezakegun ateratzea. Badute denek isa, bai, horren atera dezakegu isa. Eta hasten bagea denak banan-bana isarekin zatitzen, gelditzen zaigu hau, isa ber 3 zati isa, isa ber 2. 10 isa ber 2 zati isa bat gutxiago, 10 isa, eta 16 isa zati isa, gogoratu, horrela kanpora isa, 16 gelditzen zaigu, berriz 0. Era hontara, gogoratuko zean bezala, biderketa baten emaitza 0 izateko, edo bat da 0, edo bestea da 0, bitakon bat da 0. Orduan, atea dugu soluzio bat. Soluzio bat da 0. Eta bestea da, isa ber 2 gehi 10 isa gehi 16 parentesia 0 izatea. Orduan, 3. mailako ekuazio bat zena, orain dugu 2. mailako ekuazio bat. Badugu soluzio bat, hemen dugu bestea. Osoa da. Orduan, formula erabiliko dugu. A da bat, B da 10, eta C da 16. Isa ber 2, beren aurkakoa, minus 10. Gehi ken, 10 bider 10, 100. Ken, lau bider bat, bider 16. Eta zati 2 bider bat. 2. Berdin. Minus 10. Gehi ken. Badakigu, kenketa azten egiten dela. Horren egin bat da, lau bider 16. Dela 74. Kenin badakigu 74. Zati 2 jarri. Jarretuko dugu. Isa berdin. Minus 10. Gehi ken. 100. Ken 74. 36. Zati 2. Eta minus 10 gehiken zerbait bider bere burua 36, 6, ezta? 6 bider 6, 36. Horren, banatzen dugu beste bideak. Bada, minus 10 gehi 6, zati 2. Eta beste bidea da, minus 10 ken 6, zati 2. Zer bada minus 10 gehi 6, minus lau. Eta minus lau zati 2, hau izango zateke bigarren soluzioa minus 2 da. Soluzio bat, hemen dugu bigarrena eta 3. Minus 10 ken 6, minus 16. Zati 2, minus 8. Horren, 3. soluzioa, hemen dugu, minus 8. Kusten dezu bezala, 3. mailako ekuazioak 3 soluzio izaten dituzte. 3. mailako ekuazio oraindik ez dugu behar bezala jarri. Gai guztiak ezkerrera eraman behar ditugulako. Horran dugu 6 isa ber 3, gehi 17 isa ber 2, horren kentzairena batutzen, gehi 9 isa, batutzairena kentzen, 0. Biderkagai komuna eta ezakegu, dela dute isa, ez. Orduan bide hau ez da zuzena, beste bide bat garko genuke. Eta zein da, Ruffin erabiltzea. Horran, egingo duguna da, 6, 17, 9, minus 2. Eta, ikusiko dugu, bere zatitzaileak zeintzu diren. Ditugu. Bat, minus bat, 2, minus 2. Hauetako bat, hemen jartzerakoan, lortu behar dugu, ondarra 0 izatea. Pentsatu behar dugu, plusa edo minusa erabiltzea. Argi dago, plusa erabiltzen badugu, oso zenbaki altua etako zaigula. Horren, minusa erabili batko nuke. Ni hasiko naiz, minus 2-kin, zer behar bada, logikoena hori da. Minus 2 izatean. Gesten dut, 6. Minus 2 bider 6, minus 12. 17, ken 12, bost. Minus 2 bider bost, minus 10. Beratzi, minus 10, minus bat. Minus 2 bider minus bat, plus 2. 0, lortu dugu.
Orduan, deskonposatu dezakegu. Zatitzailea bider zatidura, atako zaigu, zatikizun hau. Jarriko duguna izango da, honen aurkakoa gogoratu zaitez, isa gehi bi, parentesi artean, bider, 6 isa berbi, gehi 5 isa, ken bat. Gogoratu zaitez, hau dela, gai askea, lehenengo maila eta bigarren maila. Ikusten dezun bezala, aurrean bezala, egin behar duguna da, deskonposatu. Zertarako? Biderketa baten emaitzean, bitako batek. Edo horrekoa da 0, edo bigarren parentesia da 0. Hemen ditugu, 3 soluzioak. Hemen bat, eta hemen beste biak. Hau bat ez oso besala, ez da? Batu zen daura, bestaldeak entzen. Horran soluzioa da, -2. Lehenengo soluzioa. Horren, bigarren soluzioarako osoa dugunez, egin beharko du formula orokorrarekin A, B eta C. A zen bada 6, B, 5, eta C, -1. Orduan, egingo dugu. Isa berdin. B, beraz, 5-en aurkakoa, -5. Gehiken, hartatzen dugu, erroa, 5 bider 5, 25. Gogoratu hau beti, plus da, ken 4 bider 6 bider -1. Zati, 2 bider A, 2 bider 6. Zer gehitzen zegu? -5, gehiken, 25, eta horren, ikusi bat dugu, ken edo gehi den. Minus eta minus, ken eta bider minus, plus da. Horra da, gehi. Eta bat dugu, 4 bider 6, 24, bider bat, 24. Eta behan, 2 bider 6, 12. Berdin, jarraitzen dugu, -5, gehi ken, 25, gehi 24, 49, zati 12. Berdin, -5, gehi ken, zer da, bider bere burua, 49, zazpi. Zazpi bider zazpi, 49. Zati 12. Horan, hemen 2 bide daude. Bat da, -5, gehi zazpi, zati 12, eta bestea da, -5, ken zazpi, zati 12. Beko arrexagoa da, -5, ken zazpi, -12 delako, beraz, -12, zati 12 da, -1. Hirugarren soluzioa da, -1. Horren, fataztegu horrena. -5 gehi zazpi, 2. 2, 12. Orduan, bigarren soluzioa, simplifikatu eteke. Biak bikin gehitzen zaigu, 6 bat. Eta hemen ditugu, 3 soluzioak. Hirugarren mailako zenbait ekuazio askatzeko prozedura ikasi duzulakoa, beste bat arte. Agur!